zikloa hasi aurretik espero nauen lana aurkitzea eta lana azkarra aurkitzea. Hori ziklo hau aukeratu nauen, ez hauelako jende asko, eta oportunitate ona izan leike zela aurreratzerako. Atzabaltan ikasi nauen, fundizio eta pulbiometalurgia bidezko produkzioa. Ziklo hau, fundizioan eta pulbiometalurgian duko garrantzia gehien. Bi asignatura horrek konpaginetako hartzen dugu kalidadeko asignaturak. Nire praktikak Leonardo da Vinci programarekin nituen Suezian, Joganas enpresan. Nire ustez nahikoa izan dut jasotako formakuntza, bastante kompletua izan da eta ez daukotolan pegaik edo. Zikloa aukeratzen dauen jendeak, zelan ez dauen jende asko lana azkarra topatuko daue. Nire klasean 10 pertsona ginen eta 10-etik 3 neska ziren. Uste dut 3 lanian da zela eta gustora da zela. Nik itzen duten lana, oztopoik? Bape. Nik uste dut emakumeak lasai asko egin lehikela nik itzen duten lana oin bertan. Zikloak gomendatuko nauen. Izan ere, lehen esan duten moduan ez dugu jende asko eta jende biharrian gabiltza. Eslogan bat, lanbide heziketa praktikoa dela. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.